Hemen da musika zuzenean telebista saioaren atal berria. Lehen erreportajea egiteko Kaleko Urdangak taldearekin batu gara. Nortasuna diskoa kaleratu berri dute, punk oi ereserkiak biltzen dituen lan oldarkorra. Aste honetako saioko bigarren protagonista Jon Gurrutxaga izango da. Elgoibar herriko sotoan egin dugu zita berarekin Gaztelupeko Hotsak zigiloaren babesean kaleratu duen Kateak disko txikia ezagutzeko. Kaleko Urdanga taldeko kideekin egin dut hitzordua Azkoitian. Beraiek Remen, Biru, Ekaitz eta Moto dira. Eta 2011 urtetik hona musika jotzen ari dira. Punkoi giroak lantzen dituzte, kaleko giroak. Egun, Nortasuna diskoa aurkezten ari dira, labetik atera duten azkeneko emaitza. Joan gaitezen beraien gara. Eta 2010 urtean abiatu zuen musika bideak Kaleko Urdangak taldeak. Lehen urteak aztoratuak izan ziren, lehen diskoa grabatzearekin batera, makina zuzeneko emanaldietan eritu baitziren. Hasi 2010an hasi gintuan, 2010 bukaeran, 2011 hasieran. Eta batipat hirukote musikala, Biru gitarran, Asier bajoa dani baterian. Hor, hirurok egiten genean kaleko mobide irratsaioa, Info7 irratiaren zaten emititzeuana, guk txapa irratian egiten genean, Bergaran. Eta hor Asierrek botazian hori ideia, hori bakoitzak instrumentua jotzezian, eta hori berak gaina Red District taldeakin lokala konpartitzezian, goiko estazioko lokaletan Bergaran. Eta hori 2010ko gabon eta 2011ko hasieran hortxe, ensaiatzen hasi gintuan eta hasieratik oso rollo ona, oso feeling ona gure artean. Eta hor hasi hori izan nuen hastapena eta hori gero pixkanaka abeslari baten bi hasi gintuan, abestiak ja bagenituelako. Eta hori, pixkat hori, abeslari bila, grabatzea bila eta ja kontzertuetara begira ja. Nik usteat hori zentzala hasierako dinamika taldearena. Bai. Urte batzuk luzorroan izan eta gero, aldaketak datoz taldean. Beñatek taldea uzten du, eta Remen sartzen da abeslari gisa. Bandak aro berri bat abiatzen dugun honetan. Geldiune bat eduki ginen, gure abeslaria, lehenengo abeslaria zana, esan ikusten kapaz ja aurrera itxeko, taldiakin. Asko jo ginuen ikusten eta... Eta azkenian erren ginen hola pixka, eta esan ginen paroi bat itxia, o bertan bera lahatzia taldia, eta hori, pasau zen pare bat urte, eta nik nahi neban, bueltatzia berriro taldiakin, honekin hitz egin neban, behitu, hauko aukera bat, izango zala abeslari hau. Aproposena izango zala abeslari hau, ez? Eta abeslari hori, Remen da ona, eta, bueno, honek esan zen, ostra, aukera ona da, berain jaun diar, bera gazeta egin zeban, talde berdina, abeslari berri batekin, eta hori, proba ginuan, ondo irten zan dana, eta hortik aurrera izan da gure aro berri edo. Igual askotan agotza hartzen dugu taldeko lider bezala edola, eta igual jende asko ondako izango zen Beñat garrantzitsua, ez? Guretzat bai, baina nik uste dut igual izaera aldetik eta danagatik neko pauso naturala izan dela Remen taldea sartzea. Deusea, ni bai harina beste talde baten etorritxe orduen nire intentzioa esan Beñat supli dutie, zezebez esan, sartu taldien alik eta ondoen konekte beurekaz eta dano batera taldi aurrera atati ez. Nik nire kantetako eri edekot, askotan euki dugu eztabaidak, bai ez, holan ez kante, holan bai kanteu, eta saiatzen ditzen nire honena emoten, eta nahiko ondo urten dugu ziek, eta aurrera jarraitzu dugu.
Bide horretan, garrantzitsua izan zen taldeak 2017ko irailean Donostiako Doka aretoan eskaini zuen emanaldia. Aurrera egiteko, mugarri izan zen kontzertu hori. Bai. Hombre, Era bat, bai. azkenean da nolabait guk taldea ez genuen utzi. Taldea juntzan pixkanaka apaltzen eta itzaltzen. Orduan, fase hori itxi gabe zegoen, orduan pixkate kontzertu hortan egin genuen alde batetik, Beñatek taldea asko mandotza, eta nahi jaun eskertu taldea mandotzen dana eta etapa hori itxi, eta bestalde batetik abeslari berrixa eta talde berri bat, edo lehengo berdina, baina berritu bat aurkeztu gure publikoan aurrean. Eta uste dut kontzertu ona, emotiboa, eta ez duguna astuko. Publikoa oso gustora geratu zala eta ikusten zen gogua zegoala, ez? Kaleko berriro taula gainean ikustia. Nortasuna diskoa da taldearen estudioko azken emaitza. Abeslari aldaketaz gain, garapena ere nabari da soinuan. Oldarkortasuna galdu gabe, melodikotasuna irabazi dute kantuek. Musikalki nik uste dut aldaketaik ez dagoela asko, Nik ez ni 20 urte noia berdina joten, eta... Zu konturatu gabe pixat hobeto jotzen dozu. Edo ez dakit hobeto, baina igual, Igual detaile gehiagokin. Hasierako 7 kantuko, eman bai Maxi LP hori, dek azkenean nahiko estereotip, nahiko oi mugimenduko edo kaskamoz mugimenduko letra dituk, eta soinua nortasuna baino asko zeagoa, oldarkorragoa ikesan deken bezala, ilunagoa, zikinagoa ere bai, dek oi bortitzagoa bezala, ez? Eta pixkat igual soinua pixkat garbitzek, melodikoagoa, oldarkortasuna galdu gabe, melodikotasuna ere irabazi diau, eta nik usteat badagoela evoluzio bat eta hori. Egin nahi dugunan ideia nik uste ez dela aldatu. Bai hasieratik, gaur egun dauzkagu abesti batzuk hori pixkat motelauak eta melodia gehixokin, eta beste abesti batzu diela tempo azkarrau batekoa, rock and roll ikutu gehixokin, baina hori dago hasieran eta dago gaur egun. Orduan nik evoluzio txoat baziok. Eta baina zehazioak, klaru da hona dek hori, motok esan duna. Ideia hortziok eta ideia ez tek aldatu. Hoi taldea gatzuk, kaskamoz kulturatik datorren hoi taldea gatzuk, eta hortan jarraitzea eta hortan zibiko jau. Kantuen hitzetan ere, hori da behintzat. Punkoen giroko letrak badiren arren, estelatu hitzak jokatu dituzten kantuetan. Nik gogoratzen dut motok esan esaldi bat sortzen hasi ginen abestizek buruen gelitxua ez dela. Agortu dugu mitiko tematika betiko bardine skinheads, oi, zerbeza eta hori ja agortu dugu. Orduen hasiko gara sortzen kantuek, baina horretatik klitxe edo estereotipetatik kanpora engo dugu abestizek edo saiatu engo gara gitxienez estereotipe horietatik urtetan. Eta, lanien hasi eta, zeuser ezberdinek gitxienez urten dugu, ez? Hor letra aldetik nik usteat hori, lehenengo diskoan aipatutako estereotipo eta klitxeak nahiko unibertsalak ditugan hoi eta kaskamaz munduko horietatik haratago jo diaula eta holako abesti desberdinak sortu ditukela. Adibidez, emozionalak bat zeudekola abesti emozionalak amari edo nortasuna bera, ieslarire bat zaukakor konpromesu politikoa baziok, militantzia bat, baina baita ere hori, sentikortasun hori. Eta gero zeudek baita ere abesti nahiko bereziak, historialare asko jotzea, asko gustatzen arlo historikoa eta bar. Eta nik usteat pixkanaka egin diaula, oi musika hori eta gure kaskamaz kultura hortatik haratago pixka joan, eta gure egin, da letratan hori ikusteala esango nikek, eta ni behintzat oso arroneok
egin ditugun letrakin, nola landu ditugun azkeneko abestiak, eta nirentzat alde hortatik oso guztua. Skins, hostia! Violentzia 1984 kantuan Fermin Muguruza izan dute ahotsetan lagun. 1984 urte gogorra irudikatzen duen bideoklipa saretu du taldeak. Kortatu, gal, heroina, manifak, kale borroka eta kaskamotz mugimendua zariren kantu oldarkorra. Kantu honetan bai ala bai, agertu dira zen, bai ala bai. Zait, beran taldea ez, kortatu izoanetik urte asko pasau dira ez. Baina justo fetxa hori abestian esaten duguna, hor gutxi gora bera hasi zian ero, eta hor gertau zian, ez da 84an bakarri, baizik eta hamarkada horretan, ez? Baina bera pesat eman, urte hori izen zala oso, gal urten zan bestie, da sozialmente kriston impacto daukiban urte izen zala, hostik kalietan, astilleruetan, euskaldunako zera, bestie, ez da izer, hainbat gauze, Santi Brobar hilben, bestie, da orduen kriston impacto daukiban hori bat izen zan, eta justo kortatun diskoa. Eta kortaturen historia eta dela alde batetik hori, Kaskamotz mugimenduaren lehenengotariko erreferentzia izan dugu guretzat Euskal Herrian. Asizetakoa. Astarpenetakoa, Mundua begira, ez? Igual Kaskamotza 81 egongo zian, baina mundua begira kanpotik ikusitza eta presentzia kortatu izan zen. Baseren puñetazo, tal, baina, Kanik alde batetik, usteat hori Urdangak ere talde horri eta figura horri omenalditxoa egin nahi ziola, eta gero bestetik guk geure nortasuna ere adieraztea. Zan nahi gu hortik etoztek, eta hau guztia pasatu zen hau, garai hontan sortuan Kaskamotz mugimendua, gu horren ondorengo agatzuk eta hemen jarraitzea hau. Nik usteat pixkat omenalditxoa eta hemen horrekin jarraitzea dela. Benetakoak kantuan berriz, Gipuzkoako punkoi mugimenduan izan diren liskarrak aipatzen dituzte zuzenki. Kaskamotz mugimenduan barruan, egon dira arazoak, ez dakit nik esango nuke sortu aurretik mugimendua. Eta arazo horrek zentu handi batean, nire ustez dauk zer ikusisa, dagoela jende multzo bat, sartzen dana hontan, ez daukalako egiteko beste ezer, bilatzen askotan nik uste dut epaile lanak egiten eta violentziarako joera argi batekin, eta ez dakizela nondik kanalizau violentzia hori. Eta gu beste talde asko bezala pixkatxo bat buru altzatu dugu eta pixkat ezagunak izatera iritsi ginen mundio barruan, eta nik uste dut horregatik izan ginela eraso batzun fok
adibidez gaur egun ez gara, itxura denez, eta gu bintzat ez gara aldatu. Eta benetakoak abestia pixat horti doia. Eta gaina hori, epaile lan agartzen debe ez, eta gainera nahi debe hori eskina zuzena izan behar, eta eskina inoiz ez da izan zuzena, inkorrekto bat izan da, eta fuera. Osea, ez dago beste arrazoirik. Aparte, gure hildo ideologiko beti argi, eta beti lerratu gara oso zehat, bai nun jo izan dugun, bai zeinekin jo izan dugun, bai ze kausetarako jo izan dugun, bai eta letetan oso argi lerratu gara. Guri adibidez, etorri jau jende bat egin pintada bat, kaleko urdangan fascisten lagunak. Nazien lagunak. No, nazien lagunak. Hor, guk ze erantzun klase eukileiki horren aurrian. Kasi nahiago ez aipatu. Kasu honetan, kantu honen atzean dago, hori pasatu zain dela 6 urte, guk hemen jarraitzen dugu, eta roi hori dana montau zeban jende hori dana, nun dago, ez? Hori daitzen dugu galdera, nun dago? Beste nun baiten, baina desde luego, kaskamos mugimenduan, eta militantzia politikoan, ez. Ez gainera, nik ez kasu danatan, baina gehienetan hori zikinkeri, hori ugerkeri sartu gauden jendiek ez dutxo aporteu, movimentu edo kauseri ez dutxo aporteu ezor, oza, ez badinot, ez kasu danatan, baina ez dabe talderik sortzen, ez dabe kontzerturik organizetan, ez dabe ezer aportetan, eta eitzen dabe bakarra da, zikindu, seinala urgentie, jipoitu eta violentzia hautxe, osea, violentzia gratuita, azkenien argi geratzen da, nordan nazize, nordan fascistie, bakotxan beran aktuak egiteko gauza bat obestizeti, eta hor klaru geratzen da, nordan fascistie edo nordan nazize, eta norrez, ez? Beste esplikazioenik ez dau. Pasatakoak pasata, gaur egun Gipuzkoako punkoi mugimenduaren egoeraz galdegin digu taldekideei. Geratzen dana, onena. Zauan onena. Beste ana, zaborra, ez da izedeitzu, zaborra... Jende hori, ez? Jende hori garbitua izan dek, depuratua izan dek. Zahar ustelak. Zahar ustelak ja ez dare. Ontsen da ona, hori. Jende gutxio dago, lehengo kontzertu, baina alatabe, ontsen nilto publikoa berreskuratzen da, biztela kontzertu denak. Eta ambiente ona... 3 urte egon, 4 urte egon dia, ez, Gipuzkoan punkoi kontzertu oso gutxi egon dienak. Baina nik uste dut, badoiala berriro berpisten eta bat alde bazk, badioz Hellbeer Boys, egon dala hor, Losorroan eta berriro bueltatzen da, edo Horreaga berriro bizi berrituta dago, eta gazte talde bat berriro urtetzen hasi dira, eta ematen dago, gu bere kontzertutan jendeik ez gau falta. Emuten dago dagoela bizi berritzen, eta gainera giro asko sanoa batekin, edo... Tontokeri gutxi dago da. Lagun artia, endanok esetzen gara. Giro sanoa bat. Aurrera begira taldeak zuzenekoak eskaini nahi ditu. Zirkuito undergrounden jarraitu, komertzialtasunean erori gabe. Jo. Lehenengo eta behin gustora geratu gu, eta eratzen lan bat benetan soinu aldetik eta letra aldetik, eta aspektu benetan gustora gauden diska bat eduki esku artean. Hori lortu dugu. Eta hori berak biruk esan bezala, jo, eta albaldin badugu jo, gustogo ditugun taldiekin, hobeto. Albaldin badugu jo, esan duen bezala, Euskal Herritik kanpo estatuko puntu ezberdinetan, hobeto. Eta albaldin badugu jo, Europan zehar, oraindik eta hobeto. Aurten etara ditugu bi EP eta LP bat, eta esan izango posible hau dana itxia, ez baldin baginunukiko Pedropan laguntza. Pedropa da Madrileko Tauden Tinaf zigiluan jabea. Lortu sigilu bat, guk nahi ginuana, emuten dozkuna. Baina aldi berean, undergroundetik eta gure estenatik atea gabe, eta hori nahi dugu jarraitze. Osea, guk ez dakiz zinekin sinatu gabe edo ez dakiz kontratu duki gabe, nahi duguna da hori, gure bidea itxen jarraitzu, jo, eta alba da kanpora atera. Baina hori, gure estenan barruan. Komertzialtasunien jauzi barik. Guk ardikideko gu zer garen, nondik gatozen, nora nahi dugun joan, eta horretan jarraitzuko dugu aldogun arte, edo iztezkuen arte, edo eriotzen arte.
Jon Gurrutxaga musikariarekin egin dut hitzordua Elgoibar herriko kulturetxeko sotoan. Arima Beltzak taldean ezagutu nuen urteak atzera eta geroztik jarraitu izan ditut bere musika egitasmoak. Urte batzuk badara matza bere izenpean diskoak ateratzen, eta orain kateak disko txikiak kaleratu du. Giro akustikoetan datorre lan txiki bezain handia. Janzteko zaidago zimurtzen presaren gatibu lerroak agurtuz jauzika saltuka. Arratsaldeon Jon. Arratsaldeon. Hemen bildu gara, baduzulako aitzaki bat, eta hori da, kaleratu berri duzun kateak disko txikia, ez? Hori da. Bueno, joan gaitezen muinera. Zer dakar disko txiki honek? Vinilo formatoan atera da, eta barnean CD bat dakar, 4 kantuekin. 2 kantu viniloan, 4 kantu CD-an, hori da, atera duzun azkeneko diskoa, ez? Halaxe da, bai, badia kanta batzuk azkenen urtietan nik era guzti eta rock kantuak ertetzen zaizkit, elektrikoagoak dianak, gero akustikoagoak dianak kantuak ertetzen jataz, eta nolabait izan dira 4 kantu hauek rekamaran gordetzen juna izen kantu horietako batzuk, ez? Ez nituen ikusten rock disko elektriko baten, eta pena ematen zidan ordenagailuan ustia, kajoi baten sartuta, hautza jaten, ez? Orduan interesgarriak iruditzen zitzaizkian, eta hori izan da pixka eta itzakixia bai formatu txikixean ateratzeko eta bai diskua kaleratzeko. Gero ikustiko dugu zure arlo rockeroago hori, baina esan daiteke azken urteetan pixka bat giro akustikoetara bildu zarela, gitarra akustikoarekin, ahotsetan ere giro horiek lantzen, blues girotik, zure jatorrietako blues giroetatik, alde leunerera, ez? Bai, posible da. Egisa da, azkenengo urtietan gitarra elektrikoari baino akustikoari heltzen diotela etxian. Denboragatik, segurazki, umiekin, 2 ume dauzkat, eta egisa esan denbora gutxio daukazu eta azkenian heltzen diozu onduan daukasunari, ez? Eta etxian eskura daukat gitarra akustikoa eta batez ere nik uste dut horregatik arte jatazela doinu leunauak edo akustikoagoak, baina rockaren elektrikotasun hori ere ondikan barruan da. Esango nuke, disko honetan, zure parte hartzean izan da, aipatu kolaboratzaileak, izan dituzun lankidetzak diskoa osatu izateko importanteak izan direla, baina diskoa oso zurea da, bide horretan musika tresna asko, bateria, gitarrak eta beste hainbat gauz, zuk zeu grabatu dituzulako, ez? Eta gisa da, hainbat instrumentu itzela uzen bezala nik grabatu ditutela. Baina, izan da, batez ere, jende gehiagi ez liatzearren hor, grabaketekin eta, egisa esan lagundu nauten pertsonekin oso gustora egon naiz. Urbil Artolak jodu Dobroa kantu batian, Inigo Gorritxategik jodu basua 3 kantutan, gero Patxi Zabaleta egon da gitarra elektrikoa jotzen kateak kantuan. Marcos Kolek jodu harmonika kantu batian, bera Galiziarra eta Arima Beltza garaitikan ezagutzen dut bera, gaur egun Berlinen bizi da. Los Reyes delko taldekidea. Los Reyes delkako taldekidea, eta egisa esan bere estilu asko gustatzen jata nola, ez, harmonika jotzen du super ondo. Eta, bota nion proposamena, Berlinen grabatu zen berak harmonika, bidali zidan, eta hola genuen gero hemen ahaztu eta hori dana. Eta gero, Peio Gorrotxategik, haiek estudioko teknikariak berak ere, eta Esne Beltzako teklistak, grabatu du desitxuratuz kantuan ere, amaieran hor teklatutxo bat. Beti da gustagarri zure diskoak entzutea, eta ni uste Euskal Herrian gutxi izango dira zure ahots erregistroak eta kantatzeko era dutenak, ez, ahotsetan ere dago kristolangintza eta emaitza ere handia, ez, ni uste esan bezala ahotsetan lan asko dago eta nabaria kantoietan zer langintza dagoen. Ez dakit, ez esango izubanik,
beti saiatzen naiz ahotsa txikitatik abesten dut nik, ez? Eta diskotan batzutan gehiago lantzen dituzu ahotsak eta beste batzutan gutxiago kantuaren arabera, ez? Azkenean nik usten dut musikariok kantuari berari egin behar digula kasu, ez? Eta batzuetan kantuek eskatzen dute nola baiteko lanketa hori eta beste batzuetan ez. Eta hemen tokatu da agian igual kateak kantuan batez ere hor koro dexente sartu ditu dela eta hor bai daula lanketa nahiko handia, ez? Besteetan normal xamar, ez? Eta bai, hoxe. Disko txikia da, 4 kantu, vinilo formatoan atera da esan bezala, eta hori, Gaztelupeko hotsak, Zigiluri eskerrak, oraindik ere, badago jendea apostatzen duela disko txikiak ateratzeko, eta beti ere lagungarri ez, estilu bat atzen izatea ez. Bai, egisa esan nik nire disko guztiak argitaratu ditute Gaztelupekin, eta nire lehenengo vinilua da, eta beraz oso pozik nago, gainera oso politxa gelitzu da, txikixan, singelan, eta bai, egisa esan pozik ez, ondikan olako zigiluak daudenak, olako musika estiloa ere bai bultzatzen dutenak, ez, azken baten ez dut uste, zigilutenek apostu egiten dutenek ez, horrelako estiloetan murgiltzeko, eta pozik Gaztelupeko txaken lanakin eta beraiekin daukaten harremana urte askotakoa da eta oso gustora. Ezaren irudi hutsa retratuetan azkena Arezko Goliat bat uste Harikatuizko zer zekena Hauak letra larriz Diskonetan zure alde akustikoa ezagutuko dugu, baina non geratu dira Jon Rockeraren kantu eta ideia horiek. Badira zirrigorroak rock disko bat egiteko, Subgramas taldearekin egin zenuen bezala. Bai, egisa esan badauz, eta nire asmoa buruan daukatena bai da hurrengo lan bat etortzen bada, hori elektrikoa esatia, ez? Esan dizuten bezala hasieran kantu hauek badia pixka bat repertorio rock repertorio baten ikusten ez nitxun kantuak, baina hala ere ez nitxunak nahi ordenagailuan eta hautza jaten utzi ez. Eta bai, badauz ideiak, bakarrikan denboria bia dela hortarako ere bai, eta poliki lehenengo honetaz gozatu eta gero etorriko dira, bai, doinu rockeroak, elektrikoak etorriko dira. Baina bitartean hor ikusi zaitugu udara honetan, udara aurretik, ACDC-ren kantua jotzen, musika talde batekin ACDC-ren kantak ekartzeko gogoan ziren kontzertu ziklo baten barnean, eta aske, eta hor ere sueltu ikusten zaitut, ez, gustora. Egiz esan aspaldiko partez, oso gaztetxotatik izan naiz ACDC salia, ez? Eta proposamena egin zidaten Las Verdil taldekoek eta Miguel Moral ere bai orain taldean dago gainera, lehen Highlights taldean ibilitzakoak. Bi kontzertu eskaintzeko, Izarran Star zikloan barruan zen, eta Malcolm Young omentzeko kontzertuak bera omentzeko zian. Eta egisa esan, bai, oso gustora. Aspaldi egisa esan hain registro altuan abestu gabe, denboriakin nik ere bai, egisa esan, animaltzan hasieratan bai biltzen nintzala gogo izan, baina poliki-poliki naturaltasunez kantuek ez zidaten eskatzen hain goian ibiltzea, eta berutzu naiz, ez? Nik uste timbrian ere bai iragazitzen da bala, ez? Nire hautsak pixka bajua kantatzen, eta horri bili naiz. Bueltatu gaitezen orainera, bueltatu gaitezen Kateak diskora.
Nolako izango dira zuzeneko aurkezpenak, nondik nola ibiliko zara? Bueno, kantuak eurak, nahiz eta instrumentu desente dauden, kantuetan oso era soilean sortutakoak dira, oso era gordinean eta gitarra akustiko batekin eta hotxakin sortutakoak dira, eta berez nik uste dut bakarrik ere funtzionatzeko modukoak dira, ez? Baina egia esan harreman oso politxain dute hurbilekin eta dobroaren soinua oso ondo lotzen da gitarra akustikoakin eta kantuetara oso ondo okitzen da. Ez bakarrikan kateak diskoko kantuetara, baizik eta bai aurreko lanetako kantuetara ere bai. Orduan biko formatuan joango gara, dugu bezala, eta hurbile joko du dobroa eta hotxetan lagunduko dit, eta nik gitarra akustikoa eta hotza, beraz dugu formatuan. Imaginatzen du nagusiki, tabernen zirkuitoan adituko zaretela biko formatu horretan, eta albada kulturetxeen goxotasun horretan ere joko duzutela. Azken boladan, geroz eta gehiago ugaritu dira kontzertuak tabernetan, duen alde ona eta alde txarrarekin ez, alde batetik, hor dago publikoa eta errexe iristen da, baina bestetik ere askotan zaila da transmititzen, isiltasun batean jo nahi duzuna ez, bi alde horiek ematen dute tabernen zirkuito hori. Bai, ni egitza esan oso eskertuta nago azkenengo urtietan bai tabernek eskaintzen duten edo egiten duten ahalegin guzti horri, eta bai gero ere bai herri mailan dauden kolektibo, musika elkarte eta kolektibo guzti hauei. Orduan eskerrak esango nuke badagoela zirkuitu hori, bai taberrena eta bai musika kolektiboek antolatzen dituzten kontzertuen zirkuituena, ze bestela gisa esan olako kontzertuak ez genitxun gehiagik gozatuko, ez genuen gehiagik gozatuko hietaz, ez? Eta nire gisa esan oso eskertuta nago jende horri, ez? Zirkuitu hori bultzatzen duan jende horri. Zuk esan zenuna, ez? Tabernen kontua, bai, egisa da, tabernetan badaude taberna batzuk oso itxuta daudena kontzertuak eskaintzen eta bere publikoa otxuta dagoena kontzertu horietaz gozatzen eta isiltasun eta errespetu minimoa egotera. Beste batzuetan ez hainbeste, eta batzuetan hilo musikal edo, musikari bezala gelditzen da kontua eta zarataken ez da erresa hori kudeatzia, ez? Baina, bueno, zengo dugu, hori hor dagoan arrisku bada, eta hori batzutan arrisku hori edo erronka horri aurre itxeko moduan zaude eta beste batzuetan ez. Ederki Jon, izan da dena, oso gozatu dugu asko diskoarekin, gozatu dugu asko elkarrizketarekin, eta bidean topatuko gara, zuzeneko kontzertuetan. Ederki, eskerrik asko. Eskerrik asko.